Bueno, gertatu idena, ez? Azkenengo mai inguruari beti denbora gutxeko faltatzen zaio, janekatuta gatoz, baina, bueno, saiatuko gara saio polit bat egiten, ondo pasatzen, horretara etorri gara, ondo pasatzera, eta horretarako lau pertsona bikain ditut, ez dut, inongo dudadik ondo jungo dala. Alde batetik hemen nire alboan Beñat Irasuegi daukagu, Talaios Kooperatibako kidea, ekonomia sozial eraldatzailearen filosofoa. Eta ikusten den bezala, baita ere Alkondara Moloi antifasisten salea. Gero bera alboan Argia daukagu, Baionako Unibertsitatetik eta Euskal ikasketan aditua. Bera alboan Ana Galarraga daukagu, ezaguna Elujarren aritzen delako kultura zientifikoa edatzen, eta azken urte terdian COVID-19 buruzko eman digun informazio guztia, eta bide bat esapeko etzatu nahiko nuke eskertzeko eta soriontzeko egin duen lan guztiagatik, iruditzen zaidarako ez dela nahikoa saiolako nahiko garrantzia eman egin duen lan eskargari, eta azkenik horra bukaeran beste puntan edo daukagu, helen egon gara beretzean, katalkaken, eta kizun bezala leku askotan kolaboratzen du, eta zertu gogoratzen espaldin badut, Pibolon jolea baita ere da, Bigolina jotzen duzu ere. Eta hau da daukagun menua bukatzeko gaurko saioa. Hasi baino lehen, ariketa txiki bat egin nahiko nuke zuekin, eta baita ere zuekin, eta baita ere streaming bidez jarritzen gaitu ezenekin. 0 baldin bada urrun, eta 10 gertu, non kokatzen duzuen zuen burua akademiatik. Beñat? Nik batean edo. Argiaz, non kokatzen duzu? Nik 6. Ana? 3 edo. 3. Eta zu edoi? Oso zaila, esan edute segun. Gaurkoa prestatzeko adibidez, jo dut akademiako jendearen gana, baina uste dut guztia daudela hilda, eta hemendik nahiko urrunekoa direla, orduan. Nire erantzuna izango da, behintzat Google-i galdetuta, txirrindulaz eta kotxez gure etxetik, minutu bera kostatzen dela iristea. Eta eskala berdinean herrigintzan, Beñat? Bederatzean. Nik ganen dut, egun Dinaniz Unibertsitatetik, beraz, hartako zahidutzen baki hori, baina izaiten alda herrigintzan 10, beste kasketa batekin. Ana? Bueno, nire Pascal Lindoren intimotik, eta 3 horregatik antzan. Igual profesionalki eta Elujarretik seguru asko 3 baino gehiago nitzateke gertu akademiatik, baina herrigintzan, bai 9 o 10. Nik uste dut beti dela erresagoa kritika, autokritika baino, eta gauza bera, ez, gauza bera honetan, ez, hau, nik uste dut beste erantzun beharko luketela, ez naiz bat ere, zailagoa da, ez, norberak esatea, parte sentitzen den horretan zenbat egiten duen, parte sentitzen ez den horretan egiten duen. Oso ondo. Gaia argia da, zer egin, ze zubilan egin behar dugu, akademia herrikoi bat lortzeko, ez dakit herrigintza eta akademia batzen diren puntu hori baitere mendea eta segundua lotzen diren puntuaren antzekoa den, utopia bat den, posible den, ez den posible. Zuek hau proposame edukizen utenean, zetorri zitzizuen burura, nahi duzuen neurrian, nahi duzuen doinuan, baino behintzat 10 minututan. Beñat, zu ezten zara? Oso ondo. Nire puntuazioa matizatzen hasiko naiz ere, horrela puntuatu ez, baina lagun handia ditut beste aldean, eta egia da, horrela puntuatu etela ez naizelako akademiakoa sentitzen, eta bai herrigintzakoa, eta bai pertenentzia ikuspegi batetik egindako puntuazio bada. Baina lehen ere aipatuen bezala, saiatuko naiz pixkat, kontestu ematen biografikoki ere, nik nekazal ingenieritza teknikoa ikasi nuen Iruñan, zitzan bat ere gustatu ikasi nuena, hau da, erabat, ingenieria zen pentsamendu bat, nia Iruñan ikasi nuen agroekologia zer zen, baina unibertsitatean
ezen aipatu inoiz agroekologia. Orduan, hor hartu nion guztua agroekologiari, eta gaur egun oraindik jarraitzen dut agroekologiako mugimenduarekin interesatua eta parte hartzen. Nik egia esan ez nekin zer ikasi, ni filosofia ikasi nahi nun, eta ez dakit, orduan nola ezen atera bide handiko karrera, eta nola familia batekoa nahi zen, langile familia batekoa ingenieritza bat ikasi nun, beste milaka pertsonak bezala, eta zitzan bat ere gustatu. Eta gero lanagatik, enpresa egintza ikasi nun, eta gaur egun, ikasteet aldeten guztia. Nire arazotakoa da, gauza gehiegi interesatzen zaizkidala. Eta hori nola ordenatu, arazo bat da, niretzat, ez? Baina hortik ere akademiarekin badaukat harremana, azkenean gaiak interesatzen zaizkidalako, ni autodidakta sentitu naiz unibertsitatean negonetik, 18 urterekin egin nun Le Monde Diplomatikeko frantsesezko harpidetza, eta ordutik jarraitzen dut harpidetza horrekin interesatuta. Neregatik ez nekazal ingenitzako ikasketetan hori aholkatu zidatelako, baizik eta interes esparru bat ikusten nulako hor. Bidean tokatu zait kooperatiba bat sortzea, eta ikusi dut izugarrizko hutsunea dagoela kooperatibismoaren inguruko ezagutzan, eta batez ere ezagutzaren transmisioan, zen Euskal Herria baldin bada, segurazki mundu mailan kooperatibismoaz gehien dakien lurraldetako bat, eta jende asko dago kooperatibismoaz izugarri dakiena, baina segurazki da lurralde bat, eta akademia bat ez dena gai reproduzitzeko kooperatibismoaren tiroia edo, ez dakit, indarra, autoeraketarako indarra, eta hori dramatikoa iruditzen zait. Hori aurkituet praktikaren bitartez, gure kooperatiba, Talaios kooperatiba sortzean, ez genolako inungo ezagutzarik jaso hori egiteko, eta praktikaren bitartez ikasi behar izan dugu, eta ikastearen poderioz beste erakusten hasi behar izan dugu, utxune hori nolabait estaltzeko, baina guk Talaios kooperatiban badaukagu lelo bat edo traola bat, gainera koinzidentzia handia daukana guren traolarekin, gure kasuan da pentsatzeko ekin. Guk ez diogu praxian ibilita, ez diogu guko egiten pentsatzeari, uste gu oso garrantzitsua dela, eta gure egitekoa ere badela, kooperatibismo egiten dugunez eta praktikan gabiltzan ez teknologiaren munduan, kooperatibismoaren munduan, uste dugu gure egitekoetako badela pentsatzea, eta hor oso traola marxista da, pentsatzeko egin, azkenean, jendarteak, akademikoekin bar dutena, mundua aldatzea da, mundua deskribatzea, eta niretzat hori oinarrizko aipu bada, eta erabiltzen dut kontestu askotan, baina hori gure buruari aplikatzen diogu, eta orduan gu saiatzen geha, gure baliabide txikiekin zen, 3 pertsona hasi ginen kooperatiba egiten, gaur egun 9 pertsona gaude kooperatiban, baina ez daukagu denborarik pentsatzeko. Eta hori da, gaur egungo ekonomiaren eta gizartearen ezaugarrietako bat denbora falta, pentsatzeko denbora behar da. Eta gu praktikan gabiltzan ez, oso denbora gutxi daukagu, bai praktika sozioekonomikoan eta bai herrigintzako praktikan gabiltzanok, uste pentsatzeko oso denbora gutxi daukagula. Eta nik uste herrigintza berri bat sortu behar badago, zen puntu horretan gaude, ez da herrigintza eta akademia nola dauden. Akademia berri bat behar bada, herrigintza berri bat ere, segurazki beharko da, askoz komunitarioagoa, askoz josiagoa, elementu ezberdinen artean, eta elementu hien artean sartu daiteke akademia, instituzio publikoak sartu daitezke, herrigintza eta ekonomiako hainbat eragile orain arte igual ez diena bereziki herrigintza bezala aitortuak izan, eta horretarako pentsatu beharko da, eta herrigintzatik pentsatu beharko da. Ez dezatela beste batzuk pentsatu egiten ari dienengatik. Harreman hori ere beharko da, eta jendea pentsatzeko denborarekin beti pentsatu dut beharrezkoa dela. Baina egiten dugunek badaukagu bat eskubidea pentsatzeko eta bi egin beharra ere pentsatzeko. Asko gustatu zait ekaik egin duen herrigintzen marko hori, gaina Jose Azurmendin oinarrituta nire oso nire heterogenia horretan, pentsamendu heterodoxo horretan, oso Jose Azurmendi zalea naiz, eta gustatu zait nola ez, Jose Azurmendik dena esplikatzen duen, ia erligiosoa da, baina oso interesgarria egin zait, eta ni
hor argiki kokatzen naiz bi eremutan, kooperatibo hezitzailean eta eraldatzaile kritiko horien arteko eremu horretan, eta interesgarria egiten zait, norberak bere burua kokatuko dulako hor modu ezberdinetara, baina oso interesgarria iruditu zait ere aliantzaren planteamendua, nik uste etorkizuneko pentsamendu bat edo praktika pentsamendu bat sortu beharko badegu Euskal Herritik segurazki 4 hildo horietatik baitu elementuak ekartzeko. Orduan, asko gustatu zait eta horren inguruan zerbait idazten baduzu eta hola, gustora jasoko dugu. Denbora daukazunez pentsatzeko, aprobetxatu ezagun besteok denbora hori. Denbora pentsatzeko, zeren nik uste gaur egungo akademiari eta kanpotik esaten dut, argi, gertatzen zaion arazo handienetakoa da, ez duela denborari pentsatzeko, edo gero eta gutxiago daukala. Eta akademia neoliberala justo hori da zen, neoliberalismoa zerbait baldin bada da, gure denboren okupazioaz arduratzen den sistema ekonomiko bat, nun denbora guztia merkantilizatu egiten den. Eta hori ari zaio gertatzen akademiari. Gero eta merkantilizatuagoa dago, baina ez bakarri matrikula edo masterrek gehiago salduko ditut ez daki zertarako horretan. Baizik eta pentsatu behar duenaren denbora ere okupatzen delako. Zertan? Homologazioan. Eta zertan, lehen esaten genuen ez, runnerrei buruz farra egiten genuen, baina, kafeko komentario batzutan, baina berdina gertatzen da akademikoarekin. Hau da, autoexigentziaren eta, nola biteko, etengabe demostratu beharrean ez dakit nun dagola, ez dakit nun kokatzen dela, horrek denbora guztiak entzen dio benetan pentsatzeko, eta niri hori kanpotik ikusita tragedia bat iruditzen zait. Eta biziet gainea izugarrizko perplejidadearekin, ez dakit euskaraz perplejidan nola esango litzake, baina perplejidadearekin zen jendeak denbora daukana eta denbora hori aprobetxatu lezakena, eta esango dut ere, lan seguru bat daukana, zen hori ere esan behar da, jendeak lan seguru bat daukana, errueda batean ikusten ditut, harrigarria, esanet kanpotik, gero, haina ez kritika pixkatola egiten, hor laguna ditut, badakize bizi duten, badakit beraiek sentitzen duten presioa ere nundi datorren, eta kezkagarria irutzen zait, eta sistemikoki oso negatiboa gizartearentzat. Zen ustez, ez dela bakarrik denbora pentsatzeko galtzen dela, baizik eta herrigintzarako denbora ere galtzen da baitut, unibertsitatean lana egiten duten ezagunak, kooperatibismoaren inguruan, esan izan diatenak, ezin dutela gure proiektuetan parte hartu, ikertzen, zen horrek ez du puntuatzen beraien kurrikulumetan. Osea, kooperatibismoa ikertu nahi duzu, eta kooperatibismoa egiten ari garenon inguruan ezin dezu lana egin, ez dulako puntuatzen, esplikatu nazute, orduan. Hori, hor kritikaren parte hori ez, benetan asaldatzen hauena, eta hori ez, herrigintza bera ere ikusten dut, pentsatzeko denbora ere gabe, nola egiteko zean sartuta, errueda batean zerari gabe, gauzak egin behar die, orduan ez daukagu pentsatzeko denborarik. Erronka asko ditugu, sartuko nitzake, baino niretzat akademia eta zera, herrigintzaren arteko harremanak nola eta zer hori, ene sartuko, 20 minuturako emango lukelako, baina hor zentratu beharko luke, erronka izugarri pila ditugu, gu kooperatibismotik eta ekonomia sozialera aldatzailetik identifikatu ditugu, hainbat erronka, azken urte honetan, pandemiak asko lagundu digu, horretan, erronkak identifikatzen, mutualismoaren beharra, buru jabetzak eta eskala salto bat egin beharra, digitalizazio emanzipatzailea lantzearen beharra, kooperatibak eta ekonomia soziala denontza eta eskuragarri jartzea eta denbora librea eta oparotasunaren lanketa egin beharra, benetan gure baliabide eta buru jabetza baliabidetatik. Hor, bi adibidea aipatuko ditut, uste detelako bagabiltzala, gauza oso interesgarriak egiten, bat kofabrika da, kofabrikan MUko lanki ikertegia parte hartzen du, EHUko gezki ikertegiak eta olatukopen praktikan ari garenok parte hartzen dugu, eta urtero egiten dugu bilera bat, esan ez, urren urtean zer ikertuko dugu, ze behar dugu ikerketatik. Eta, hor tentsioak agertzen die, ikuspegiak zer den ikerketa, ere ematen du, baino, urtero ikerketa agenda bat markatzen dugu, eta masterreko ikasleak, bestelako ikasleak, eta parte hartzen nahi dute, adierazle sistema bat egin dugu
oso potentea dena, marketing komunitarioa zer den definitu dugu kooperatibismoa behar duen tresna bat, mutualismoa ikertzen hasiko gea, eta beste bat, orain hasi berria dena, beste adibide bat, UEurekin batera, eta Errenteriako udalarekin batera, Texeko kideak, gerala Olatukopeko teknologia lantzen dugun kooperatibak sortu dugu humanitate digitalen gunea, izena duen kontu bat, Errenterian, Torrekuan, eta hor asmoa da, lurraldetutako ikerketa aurreratua egitea humanitate digitalen inguruan. Hau da, digitalizazioak, eta guk desiratzen badugu digitalizazio emanzipatzaile bat, ez da utopiaren zean dago, baina utopia hori bilatu beharko dugu, hori landuko duna lurraldetik, eta nun, desindustrializatutako herri batean, Errenterian, lurraldeak daukan garrantziarekin. Zeren lurraldean ematen dira, benetan eraldaketa sozial, politiko eta ekonomikoak. Eta Errenteria, duela 30 urtetatik desindustrializatutako eremua da, inorrez da guretaz gogoratzen, eta gu behar dugu pentsatu, eta pentsatu modu aurreratuan, ikusteko, gure lurraldean digitalizazioa bera daukan eragina, eta nola nahiko genuken digitalizazio hori izatea. Orduan, bukatzeko ja, hori, nire ustez, utopia bada, baina beharrezko utopia bat, akademiak edo pentsamenduak izan behar duela ezagutza librean eta aurreratuan oinarritua, kolektiboki landua eta denontzat. Horrekin, listo. Eskerrik asko Beñat, Argia zuretzan da. Bai, beraz, egunon deneri, lehenik eskerrak nahi dituzke karri antolatzaileak, beraz, gomita luzatuik. Eta ene lankidea ez da ditena alizan, $1, baina aurkezpena algarrekin prestatu dugu, beraz, nene boza izanen da, baina bien arteko lana da. Beraz, Argia Olzomendi niz, erakasten dut Euskal Ikasketak sailean Baionan, eta Bordelen ere. Eta jana izan den bezala, iparaldean Euskaraz ikasteko sail bakarra Euskal Ikasketak da. Eta orduan Paskalek aipatu du hori. Ara, orduan, aitzin solas gisa bizpairu hitz lehenik unibertsitatea egituratu aitzin eskola esparruan. Beraz, lehenik jaiten aldugu eskola literatura garatu dela alde batetik berezko ondare egikoian oinarrituz, eta bestaldetik kanpoko eredu akademikoak mailegatuz. Beraz, nelankidea da berezitua literaturan, eta harek dio, beraz, adibidez, alegiantzak edandu bertsolaritza, ditxolaritza eta ipuinetik, baita ere, erdarazko referentzia ospetsutik ere. Beraz, hor ikusten dugu lotura badera. Bigarren puntua da, Euskal idazle jakintsu eta ikerleek, beti ikusi dutela zubiaren beharra, kultura errikoi eta goi mailako kultura jasoen artean. Beraz, hor bada zubi bat argia dena, alde batetik ideologiaz, neoklasizismoan bezala, pragmatismoz ere bai, eta irakurlego baten ukaiteko. Eta hartzen balin badira bi autore klasiko, hoien art edo Camusari, Euskal literaturan, errikoitasunetik aski urrundu baitira biak, ikusten dugu azkenean hoi hartzun biziki guti ukandutela beren garaian. Orduan hor ikusten dugu, behaz gure kulturaren bilakaerak erakusten du, nahi balin badugu biziraun, beti behar direla lotu kultura errikoia eta kanpoko kultura akademikoa. Beraz, ikuspegi hortatik hartzen dugu literatura. Orduan aurkezpena bi partetan eginen dut, lehenik aipatuko ditut gure laborategian egiten ditugun ikerketa proiektu batzu, eta entzatuko niz lotzea aldi guziz ikerketa proiektu horiek gizartearekin. Goizuntan hainitz entzun baitugu, justuki ikerketa proiektuak ez dutela beti loturarik gizartearekin, eta azkenean gu gure aldetik entzatzen gira lotura horren egitea, nahiz ez den beti egez. Orduan bi hitzez aurkezteko iker laborategia, iker laborategiak baditu bi hildo nagusi, lehenbizikoa da hizkuntzalaritza eta bigarrena da literatura. Testuak eta literatura. Orduan Baionan kokatzen da, eta behaz, Frantzian laborategi bakarra da Euskal Ikasketetan berezitua dena, eta hizkuntzalariek lantzen dituzte ondoko gaiak, modelizazioa, aldarkortasuna, hizkuntz kontaktua, soziolinguistika, arkeologia kognitiboa, hizkuntzen ikaskuntza, didaktika, eta beste. Beraz, hor ikusten dugun bezala badira gai frango,
Baina adibidez, hizkuntzen didaktika eta ikaskuntzaren iker alor hori ertxiki lotua da gelarekin eta erakasleen formakuntzarekin. Beraz, goizean aipatzen ginuen, behar bada, elikatzen zutela batak eta besteak, hor argi da, adibidez, ikerketetan aurkitzen dena, berriz baliatzen da erakasleen formakuntzan eta gero klaseetan, elebidun txailetan. Orduan, Akoba ikerketa proiektu bat eremana izan da 3 urtez, iker laborategian, frantsesa euskara eta gaztelania euskara hiztunen kode alternantziaren aztertzeko, eta beraz, hor baziren helburu desberdinak, beraz, mugaz bialdeetako euskaldun soziolekto nagusietan kode alternantziaren aztertzea, izan da helburuetarik bat, korpusak etiketatu dira, eta gero izan dira, beraz, ikerketa hori lotua da zinez gizarteari. Hau beste ikerketa proiektu bat eremanan duguna gure laborategian, beraz 4 urte iraundu eta deitzen da elebidun, eta hau lotua da murgiltze sistemaren garapenari, aipatu dugu sehaska, eta hor ere aztertu dira ikasleen gaitasunak euskaraz eta frantsesez. Eta hori egiazko arazo bati lotua zen, ikusiz betiko arazoa zela, sehaskan ibiltzen ziren ikasleek, frantsesa aski ongi ikasten zuten. Eta beraz, ikerketa hori lotu da eta gizartean zen kezka bati, eta ikerketa hori, beraz, korpus bat bildu da, eta ikerketa hori erabilia izan da bai erakasleen formakuntzan, eta bai instituzioen aldetik, erakusteko ikasle elebidunek frantsesa menperatzen zutela bestek bezainuntza. Beraz, hor ikusten dugu joan hori ikerketaren eta bereziki erabaki politikoen eta artean. Beste ikerketa bat aipatuko dut, hau Beñat Oyarzabalek muntatu zuena, eta ikerketa hau deitzen da norantz, behar bada antzuna duzu ere, iraundu 2 urte. Eta hor, laborategiak elgarrizketatu ditu, beraz, euskaldurak, iparaldekoak, eta helburua zen, pixka bat ikustea nola aldatzen zen beren euskara. Eta hor ere, ikerketa horren emaitzak, berriz hartuak dira gero ikasleekin eta formakuntzetan, eta hor ere, bada olako ikerketak elikatzen du gero gizartean egiten dena, eta alderantziz. Hau izan da 2015ean, hau ere Oiartzun handiko gertakari bat, beraz 50 gutun aurkitu ziren eta Londreseko artxibategi nazionalean, itxasuntzia beraz Le Dauphin ondoratu zelarik, eta hor, Baionatik Kanadako Louisbourg hil joaialera joaiten zen itxasuntzian, beraz hor atseman dira 50 gutun euskaraz idatziak, eta hor ere badalankide bat gutun horien ikerketan abiatu dena, eta gure laborategian hori ere landua izan dena. Eta hor korpus aberats bat eraikitzen da, eta hor ikusten dugu ere nola azkenean garai horietako euskarak gaur egungo gizartean zer ondorio ukaiten alduen. Hau 3L, beste ikerketa proiektu bat, 2016an gure laborategian erabana izan dena, eta hemen helburua da elgarrizketatzea 3 hizkuntza menperatzen dituzten jendeak, eta ikustea zer nolako gaitasunak dituzten, badira helburu linguistikoak eta soziolinguistikoak, eta hor ere eleaniztasunaren testu inguru hortan kokatzen da ikerketa. Azken batekin bukatzeko, irantzu epelde gure lankideak, beraz, unibertsitateko ikaslean hizkerak aztertu ditu, sare sozialetan. Beraz, hor, Euskal Herriko Unibertsitateetako 5 kampusetan begiratu du ikasleak nolako euskara zuten, Messenger eta Instagram sare sozialetan, eta hor bildu ditu 24.000 mezu pribatu eta korputz aberats bat ikusteko hori. Beraz, hor ere, agertzen dira, beraz, azkenean badirela berrikuntzak, emeki bi aldaera sortzen direla, eta hor ere, gero, ezaugarri horiek erabiliak dira bereziki unibertsitatean ikasleekin eta formakuntzan.
Oden, bigarren parterat pasatzeko, eta ikerketen inguruko mintzaldi zonbait aipatuko ditut, hor ere egiten baitira mintzaldiak, eta hor ikusten dugu adibidez Euskal Etnopoloa, berbada norbait batzuek entzuna duzu, Euskal Etnopoloa sortu da duela zenbait denbora, iparraldean, eta antolatzen dira mintzaldiak. Beraz, 2018an bildu ziren Euskal Etnopoloak eta laborategiak bildu zituen eta antolatu zen kolokio bat. Eta hor ere ikusten dugu azkenean nola lotzen alden ikerketa eta errigintza azkenean ikerketaren divulgazio manera bat da. Eta beraz hemen agertzen dira hizlariak, beraz Belen Uranga, Garbine Iztueta, Itziar Laka, Jon Kazonav, Charles Bidegain, Eneko Bidegain, Lorea Agirre edo Jon Sarasoa ere hor zen. Minutu bat mesedez? Bai. Beraz, hortan ere izan dira gisa bereko mintegiak, eta orduan untan pasatuko niz, eta azkena izan da beraz joan den astean, beraz artxiboak eta sorkuntza deitzen den mintegia, bai honan, eta hor bildu dira bi hitzaldi, beraz Xabier Hitzaina eta Aizpea Leizaola, eta gero mahai inguruak, beraz pixka bat egungo ereduan, beti lotzeko azkenean ikerketa mundua eta errigintza. Orduan, finituko dut geroari begira hitz bat, labur bat erraiteko. Gure ustez divulgazio lana segitu behar da, mintzaldiena, argitalpenena. Eta adibidez, literatura sailean, eremu akademikoa eta eremu errikoiagoa elgarri hurbiltzen alditugu, eta hartzen balin bada klasikoak bezalako saila, berpisteko edo gisa hortako marerak berriz abiaraziz, eta badugu iparaldean ere ikas, deitzen den zentro bat, divulgazioan ari dena. Hala, mil esker. Eskerrik asko, Pia. Ana, zuretzan da. Eskerrik asko. Zein da? Azpilan ez erikita du, ez da? Hemen ez da? Hau. Eta guain zabatzen. Bezkonda hori morau, 8 minutu izango dituzu, Ana. Gertatzen dena da, Ana eta biok lagunak arela, eta orduan ja konfiantza dagoela. Eskerrik asko gonbidatzeagatik, bai, barkatu bestaldean zaudeteno. Pantaian bestalian, eskerrik asko gonbidatzeagatik, ordura handia iruditzen zait, Eluiarren izenean etortzia, aldi berian oso harro nao, olako konpainia oso pozik, eta gainea pila bat ikasi dut, eta hori izan nire lehen helburua. Orduan, ia guain lortzen dudan pixkat, eskatu didatena azaltzen, eta izenburua hori izan, akademiatik errigintzara, errigintzatik akademiara, eta, bueno, ni nire akarri denoski, eta zientzia gizarteratzean jarri dut pixkat azpimarra. Hasieratikan Eluiarren kezka, 1992an sortu zen, justu eurekin batera, kultura elkarte bat zen, eta haren helburua zen frogatzea. Euskeraz ere egin zitekela zientziaz. Oso helburu zehatza zeukan. Eta hor badago gainean anekdota bat ez, unibertsitatean galdetu zutela elektron, hori euskeraz ez da esaten. Bai, esango da. Ez bada esaten guk esango dugu. Eta tresnetako bat frogatzeko egin zitekela euskeraz, aldizkaria izan zen, eta horrela, 1994an ordukoa da, argazki hori sortu zuten aldizkaria, eta ja, 25. zenbakian, editorialian bertan esan zuten, gure hipotesia ja frogatutzaten baten du, jazta. Gure helburua, listo, erakutsi deu, baietz, egin daitekela euskeraz. Egia esan oso hasieratikan erakutsi zuten, ze urte horretan bertan, 1994an, ja, Joserra Etxebarria handiak erantzun zion garai hartan Espainiko lehendakaria presidentia zanai, ez da?
euskeraz fizika nuklearraz egiteko bi gauza besterik, kimika nuklearra zen gara hiertan, bi gauza besterik ez ziala jakin behar, euskera eta kimika nuklearra, eta hori ezinezkotzat jotzen zuten gara hiertan, baina berak ja frogatu zuen hori. Eta, bueno, oso ezaguna da, nola kutxak aterazun iragarki hau. Horrek nik uste dut ematen dula neurria, zenbateraino gizarteratzeko kezka hori ere bazeon hasieratik, ez? Eta hori erakusteko eta gizarteak ere bere egin zezan. Ni behintzat horrela ikusten dut. Eta ikusita, Elisabete Garmendiak esan duen bezala, gizonak zian talde horiek, zorionez, urtiak pasadiak, gaur egun gaude lankide guztiok, eta emakumezko asko gehiegi feminizatuta dago, hori badakizu zerekin lotuta juten den, hortxe gure koskak, baina, tira, argazki hau, benetan polita eta asko, gehi izatea zain, gauzak gehiago ere egiten ditugu. Eta orain, esaten dugu, euskal gizarteak garatzeko egiten dugula lan, euskeratik eta mundura zabalik. Eta, lau arlotan edo gabiltza, adimen artifiziala eta hizkuntza teknologiak, berdintasuna partaidetza eta eraldaketa, hizkuntza zerbitzuak eta euskera planak, eta zientziaren gizarteratzea eta hizkuntza. Eta esango nuke danetan egiten dugula jente askorekin elkarlanean. Eta proiektu pila, baina asko, dauzkagu elkarlanean ez bakarrik akademiarekin, baizik eta herrigintzako beste mugimendu batzuekin, oso ondo da gizuen bezala. Eta horregatik arro ere, bai, ez? Ni benetan, oso gustora. Pascal Lindo nola esan duen, intimitateak ere esaten dula zerbait, ni akordatzen naiz, 2000 urtean izan nuen aukera Eloiarren lanian azteko, eta baneukan aldi berian beste bi lan eskaintzan nituen. Eta ni nahi nuen Eloiarren. Eta oso guztua, no? Bai, guztakit. Jazta, parentesi eitxiko deu, eta Eloiarren barruan egiten den lana, honetan, kultura zientifikoa sustatzeko. Eta gehiena guztaz egitena zertarako. Nahi deulako gizarte burujabe bat sortzen lagundu, irizpide kritikoa izango duna, eta erabakietan, gaina, arduraz jokatuko duna, eta erantzunkizunez. Eta uste dut hori demokraziarako oinarrizkoa dela. Orduan, horretan saiatzen gea, egunero. Nola? Komunikabideen bitartez, horta dauzkagu Eloiarra Lizkaria eta Teknopolis irratsaioa, kolaborazioa, sare sozialak, etorri ditut eskutan hartu daitezkenak, hezkuntza tailerrak, zientzia azoka, ikastaroak eta aholkularitza, eta gero zuzeneko ekintzak egiten ditugu, sariketak, hitzaldiak, jardunaldiak eta herritarren zientziako proiektuak. Gehi hori bai, baina guainen naiz akordatzen. Eta azken aldi honetan, ibili gea, frogatu nahian, gure hipotesia zen, kultura zientifikoa, benetan zala tresna ezinbestekoan ikuste dut, baina, jarri de lagungarria, sindemia ulertzeko eta jabetzeko eta horri aurre egiteko. Eta horretarako, Eloiarretik bertatik, atxugea, adibidez, hitzak sortzen, hasieratik ez, koronavirusa nola zaten da euskeraz, nola idazten da, hor terminologia hori dana sortu behar izan deu, gero aholkuak eta sortu genituen, zientziatakoak eta hizkuntzalariak elkarrekin, eta ateratzen genituen buletinak 15an behin, horrelako glosario moduko batekin eta azalpenekin, aldi berian zientzia hezkuntzakoek sortu zituzten, itxialdian zeudenei eta laguntzeko egutegi oso bat zientziarekin zerikusia zeukaten jarduerekin, eta gero jarri genuen komunikabide, lekuko komunikabide eta euskerazko komunikabide guztiak egia esan, txikitik handireño, gure Google ertze genuen genekina, pilula bidez eta modu ulerterrazean, astero zabaltze genuen, 33 komunikabideen bitartez, jogea. Eta, izan da erronka eta aldi berian oso polita, harrera ikaragarria izan da, eta, alde horretatik, nik uste dut badala, herrigintzaren adibide. Hor, gure gakoetako bat, izan da, ikustarazia ez dala pandemia bat, sindemia badala, eta hori funtseskoa iruntzen zaigu, bestela erantzunkizunak eta ere gelditzen dira ez, igual, beste modu batera ulertzen dira,
eta nola batu dian, osasun krisiarekin batera, gizarte krisia eta ingurumen krisia lehendik zetozela, eta horrek sortu du azkenian. Bizitzen ari garen egoera hau. Horrekin batera, baldintzatzaile soziale daukaten garrantzia eta osasuna nola ulertzen duen ere, funtsezkoa iruditzen zaigu, horra adibidez osasunaren dimentsioa fisikoa, psikikoa eta soziala kontuan hartzia importantia da, gure diskursua eratzeko eta berriro ere ulertzeko gertatzen ari dena transmititzeko. Eta honen guztian barruan nik uste dut, genero ikuspegia ezinbestekoa dela, lehen hori aldizkarian urtia damakizkigu lantzen berariaz ikuspegi hori eta beste baldintzatzaile sozialak ere integratzen aigea gero eta gehiago, eta aldi berian ingurumenaren ikuspegia osasun bakarra, gaina UEUren udako ikastaroetan badao, bat horrekin, justu horri buruzkoa, eta bestia oso lotuta honekin desazkundearena. Eta, bada, zalantzaten egon naiz, zen marrazki aukeratu asko daude, azkenian hartu dut hau, erdian jartzen gaitu nagu, eta berriro antropozentrista eta ezakiz eta gara ez, seguri tokatzen zaigu. Ez gaude hor erdian, baizik eta guk izan behar dugulako honi pixkat erantzulea gu gehalako, ez da, giltza gu daukagulako eta pentsatu, hau utziko dut. Eta uste dut honekin bukatzen detela, eskerrik asko, bakarrik adibideak esaten duguna egiten dugula edo saiatzen garela egiten, azkeneko aldizkaria hartzen bali madezu adibidez, COVID-19 jatorriari buruzkoa da, eta horra saltzen daia osasun bakarraren kontzeptua eta ingurumenaren, sindemiaren ikuspegia, ez da, azaltzen dira basoak, ez dakit, itziarlakari elkarrizketa sakon-sakona, eta, nik neukirrian egiten dut Marikalandreren atala, eta adibidez emakumearei buruzko zenbaki batian, noski bada ipuia, eta azkena, dala mendian gora, esperimentuakin batea, hilabeti saiatzen naiz esperimentua sartzen, zaborren kontua, eta, alegia bat, teoria bat badaukagu, eta saiatzen gara praktikara ematen, beti ere helburua herrigintza izan da, jazta. Eskerrik asko, Ana. Edo izuretzen da. Bai, eguerdion, eskerrik asko Inez, gomitaren gatik. Oso ariketa zaila izan da niretzat, uste birritan edo irutan galdetu dira Inezi, baina, zeri buruz nahi duzu hitz egitea, eta egia esan, galdetzen nion, nire burua ikusten elako kateatzen nintzela horrelako pixka bat Spinozak esaten duen bezala, zuke afektoa aldatu gabe ezin duzula iritziz aldatu, eta orduan beti ninduan toki berera zela halako akademiaren satanizazio bat eta mugimendu sozialen idealizazio bat uste dut oso ohikoa, uste dut ez duela askorako ematen, eta gainera ni oso toki erosoan usten ninduela. Orduan, bajo nuen klasikoetara, ez dakiz zenbat urtetik mesanotxean daukan liburu batela, dela Sheila Fitzpatrick doktorea Oxforden, Chicagon ere irakaslea, historia irakaslea, eta bera badu liburu bat kontatzen duena urriko iraultza eta gero, Sobiet Batasunean, zer izan zen hezkuntza departamentua egitea, hezkuntza departamentua edo hezkuntza arduratuko ziren organismo horiek guztiak, eta zer gertatu zen horrez. Jende ibili zen, eztabaida egon ziren, oso lan dokumentatua da, mardula, baina oso idatzia, oso plastikoa, ez? Liburu horretako bi pasarte ekarri ditut. Horietako bat da, iraultza eta urtebetera organismo nagusiak hezkuntza departamentuak, nik horrela ditu diot, errusiaz gaizkiez esateko, egiten dut txosten bat, eta txosten horretan, garaian departamentu horretako buru, hezkuntza komisario den Anatoli Lunajarskik nabarmentzen ditu, txosten horretan aipatzen diren 6 puntu,
Bere ustez, txosten hori nabarmentzekoa da ikusten duelako ordura arte Errusian hezkuntza izan den horretatik jauzi bat ematen dela, berak laudorio egiteko esaten du oso europarra dela, eta oso aurrera zalea delako. Orduan, nabarmentzen ditu txosten horretatik 6 puntu, eta hauek dira 6 puntu horiek. Lehenengoa. Aurren sormena eta norbanakotasuna sustatzea, hori da lehenengo helburua. Beste helburua da aurren eta irakasleen arteko harreman informalak sustatzea. Hirugarrena da irakasteko metodo aktiboak sustatzea. Laugarrena da ikasketa plangintzak zabaldu behar direla eta bereziki zentralidadea eman ingurumenaren inguruko edukiei. Eta nik uste dut, puntu oso interesgarria dela, lotzen duelako 19. mendetik langile mugimenduan oso zentrala izan zen, eta nik esango duke, Bigarren Mundu Gerra eta gero, hamarkada batzuz, oso estanbaian gelditu zen naturarekiko, ez bakarrik jakintzaren ikuspegitik, baizik eta kezkaren ikuspegitik, eta harremanen ikuspegitik zegoen ardatz bat. 5. puntua izan zen, hezkuntza fisiko eta estetikoa landu behar zela, eta azkenekoa eskuzko gaitasunak eta lanak sustatu behar zirela. Egia da, puntu hauetako asko, guregana iritsi direla, baina nik uste dut, tamalez, hemen aipatzen edo sustatu nahi ziren ardatzetako gehienek badutela presentzia handi bat, edo presentzia handiena dutela unibertsitatetik kronologikoki ahalik eta urrutien dauden hezkuntzaren esparruetan. Are gehiago, esango nuke puntu hauek, Iruñerriaz ari naiz, dela gehien ezagutzen duena, puntu hauek nonbaiten baldin badute presentzia nabarmena dela inkluso hezkuntza gisa ulertzen ez den, eta nik uste dut, hezkuntza den haurreskoletan. Kasu gehienetan, zaintza gisa, diot legalki, ekonomikoki eta bar, ulertzen diren zikloietan, ez? Hor da Iruñerrian, esaterako gertuko eta ekologikoa den janaria, jantokietan sartu den tokia. Hor da ikasgelak zuztarretik goitik bera aldatu diren tokiak. Hor da metodologia eraldatzaile, kritiko, hezkuntza komunidadearen komunidadeko elementu guztiekin gehien lantzen den tokia. Eta hor, bada gradazio bat, kasi desagertzera arte puntu hauetan, unibertsitatera gerturatzen garenean, ez? Eta gainera nik esango nuke, inkluso ikuspegi atzerakoienaren arabera, alegia, ikuspegi atzerakoia da, aurra ez da persona osoa, ez? Horrela ikusten zen, lehen emakumea persona osoa ezen bezala, ala atzerritarra persona osoa ezen bezala, bueno, inkluso ikuspegi horretan, persona osoena nonbaiten baldin badago da unibertsitateko irakaslea. Ordea, unibertsitateko espazio komunak, ikasgelak, nondik erabakitzen dira, nondik lantzen dira, esan edut. Lantzen dira aurreskoletan, horrendikan esertzen ere ez dakiten persona dauden lekuetan, pentsatzen da, eztabaidatzen da, ebaluatzen da, aldatzen da, badira, Iruñerrian azken urteetan gainera hor aldaketa oso interesgarriak egon dira, badira personak eskoletatik kanpoti datozenak ikusteko nola landu daiteken hori, ze behar dauden, ze behar sortzen diren, eta ordea, ez, gero eta persona osoen diren toki horietan desagertzen dira, ez. Besterik gabe, interesgarria apunte historiko bat. Beste apunte bat niri, bueno, oso polita iruditzen zaidana liburu honetan kontatzen dena da, iraultzatik 2 urtera, bueno, beraiek ez, batetik sortu zituzten 100 haurreskola, eskolak eraldatu, bigarren hezkuntza sustatu, herrialde kasi analfabeto batean zeuden eta analfabeto izateaz gain inkultoa, ez? Langile heziketaren inguruko eztabaida oso eztabaida importante izan zen, niri asko gogoratzen didana, gaur egun Iruñerrian bereziki unibertsitate publikoan
jarraitu zen eredua, ez, Unibertsitate Politeknikoa zentzurik eta okerrenean, ez, zentzurik eta ekonomian gaientzen diren adarrei lotua, ez, eta ez bestelako jakintzaren ardatz bat. Baina oso interesgarria da, unibertsitateari buruz hitz egiten hasten denean, aipatzen dela, hain justu ere, unibertsitatea aldatzera joan zirenean aurkitu zutela, eta oso grafikoa dira, inon baino arresi lodiagoa, eta inon baino erresistentzia handiagoak tradizioa deitzen zioten zerbait inbokatzen zutelako, ez? Eta aldi berean, hain justu ere, unibertsitatea eraldatzen saiatu zirenean, izan zirela inon baino patxada handiagoarekin, eta inoiz baino autonomia handiagoa eman ziotela horri, ez? Bueno, nik ez dut inolako analogiarik egingo, ez naizelako Fitzpatrick bezala historialaria, eta ez dut ikertu hemengo akademia hori ikusteko, baina, bueno, grazia egiten didan pasarte bada. Zaki zenbat minutu ditugu? Minutu terdi falta zaizu. Hori da, piezak egitearen alde hona, utzi ditugu pieza batzu beste baterako. Bueno, horrela, titular batean esateko eta hurrengo puntuan pixka bat begiratu nuen beste klasiko bat Ricardo Pigliarena, gehiago dela kritika literarioan murgiltzen den autore bat, baina aztertzen duena Txinako kultur iraultza eta kultur iraultzan elebazioak eta popularizazioak dialektika horrek izan zuen tokia, ez? Eta horretan guztian, nire oso interesgarri iruditzen zait, nola planteatzen zen iraultza horretan, jakintzaren iraultza horretan, mugak ezabatzea, ez? Ordura arte kontraesan gisa ikusten ziren maistra ikasle, kritika autokritika, espezialista propagandista, ez? Eta bereziki irakurle idazle, ez? Irakurle idazle, baina gero idazlea da irakurle eta idatzi duena berridatzi behar du, ez? Eta pixkadanik analogia egingo nuke historikoki musikan bizi izan dugun eklipse hori, ez? 19. Mendeak guregan suposatu duena, espezializazioaren bidetik eta da ulertu dela zerbait herrikoia dela, zerbait popularra dela, ikusle asko baldin badauzka. Orduan, kontzertu popular bat da, 200 musikari eta 20.000 ikusle. Eta, hau, pixka Gramsciren kandidatorren ideia bat da, ez herrikoia dela, denok musikari izateko aukera, ez, afaloste batean, ala atzo hemen O plazan egon zen kontzertuan, ez. Hasi zirela 5, bukatu zuten 25, eta kasi zegoen, ez. Eta gainera 25 horien artean, ja, biografietara baldin bazoaz, horietako asko ez ziren musikaria duela 10 urte, eta erabaki zuten musikari izatea, giro bat sortu zelako, ez, eta itzultzea neurri batean, 19. Mendeko musikaren akademiak, ez, jakintzaren monopolioaren bidez, bukatu zuen horretara, ez, eta hobeto da okerrago, baina guztio dakigu musika zerbait, eta gehiago dakienak denbora gehiago dedika ezala, ez. Muga horiek lausotzea. Eskerrik asko doi.